Kaixo, Koldo naiz eta hau Euskara Okei kanala da, Euskara zuzenaren kanala. Gaur, erditu aditzari buruz hitz egin nahi dizuet. Erditzea da ume bat mundura ekartzea, eta erderaz parir izango litzateke. Gertatzen dena da, erderaz parir aditza erabiltzen dela subjektu eta objektu batekin. Hau da, amak umea ekartzen du mundura, nolabait esateko. Eta erderaz da, la madre parió a un niño o a una niña. Euskaraz ordea beste modu batera egiten da, eta ez da egiten subjektu eta objektu batekin. Euskaraz, emakumeak edo amak erditu egiten dira, eta erditu egiten dira ume batez. Beraz, ezin da esan edo ez da esan behar amak ume bat erditu zuen. Izan behar du, ama ume batez erditu zen. Edo ezin da esan amak erditu ninduen, baizik eta ama nitaz erditu zen. Hori da forma zuzena, bestea gaizki dago. Zalantzarik balin baduzue, idatzi mesedez. Eskerrik asko.